Herri palestinarrak, 70 urte baina gehiago daramatza Israelgo estatuaren sorrera eta sionismoari aurre egiten. Estatu hau, okupazio militarraren politikan, kolonizazioan, apartheidean eta garbiketa etnikoan oinarrituta dago. Israel sortu zenetik, orduan eta lur gehiago okupatzen eta anexionatzen joan da. Eta herri palestinarra etengabe erasotu, zapaldu, mugimendua murriztu, diskriminatu eta zigortu du, baita giza eskubideen eta nazioarteko zuzenbidearen aurkako urraketa ugari egin ere. Potentzia handien eta enpresa multinazionalen konplizitate eta laguntzari gabe, herri jenien hori ezingo litzateke mantendu eta herri palestinarren eskubideen urraketak ere ez lirateke posible izango. Euskal Herrian beti egon da herri palestinarraren borrokarekiko hurbiltasuna eta elkartasuna. Hala ere, sionismoarekin konplizitatea erakusten dutenak ere asko dira, bai erakunde, kultur, kirol eta merkataritza mailan. Kaz enpresaren kasuan bezala. Este régimen no se podría mantener sin la complicidad y apoyo de grandes potencias y empresas multinacionales que contribuyen material y simbólicamente con las graves violaciones a los derechos del pueblo palestino. A pesar de que en Euskal Herria siempre ha existido una cercanía y solidaridad con la lucha del pueblo palestino, también son numerosas las muestras de complicidad con la colonización sionista a nivel institucional, cultural y deportivo o comercial, como en el caso de la empresa CAF. CAF tranbia sare baten edapenaz arduratzeko aukeratu zuten. Sare honek Jerusalén eta Israelgo kokaguneak lotzen ditu Palestinako lurralde okupatuan. Kokagune hauek legez kanpokoak dira zuzenbidearen arabera eta hala berresten dute nazio batuen hainbat ebazpenek, gorteak, nazioarteko justizia batzordeak, Genebako konbentzioak eta nazioarteko giza eskubideen aldeko erakunde batzuk ere. Gainera, kokaguneak gerra krimenetzat hartzen dira nazioarteko zigor auzitegiaren Erromako estatutuaren baitan. Kasu honek garrantzia berezia du guretzat. Izan ere, Euskal Autonomia Erkidegoak akzioak ditu CAFen eta ziurtatu beharko genuke diru publikoak, gure diruak ez duela Israel babestuko palestinarren lurrak legez kanpo okupatzen dituelako. Are gehiago, erasoaldi diplomatiko berri bat abian den honetan, Trump ultraeskuindararen administrazioak nazioarteko zuzenbidearen eta palestinar herriaren eskubideen urraketak larriak eragin ditu. Palestinaren etorkizuna negoziatzeko ustezko plan bat sustatu du palestinarra kontuan hartu gabe. Eta orain dela gutxi, Arabiar Emirerri Batuarekin eta Bahreinekin akordioak sinatu ditu eta akordio hauek Israelekin harremanak normalizatzen ditu eta Palestinako herriaren eskubideen urraketak etengabe indartu. Egoera honen aurrean, herri palestinarrak 2005-eko Israelen aurkako boikot, desinbertsio eta zigorren BDZ kanpainaren deialdia berretsi du. Palestinari elkartasuna aktiboki eman diezagun eta Israelen kolonizazio sionistaren konplize direnak salatzeko eta haiei amaiera emateko gehiago ahalegin gaitezen dei egin digute. Historiak irakatsi digu Israelen kolonizazioaren konplizitateen aurkako aleginak eraginkorrak direla Palestinar herriaren eskubideen defentsan. 2005-ean Frantziako Veolia enpresak tranbiaren legez kanpoko proiektua beretik aldegin zuen. Honek, 1.000.000.000 galdu zituen nazioarteko negoziazioetan, BDZ kanpainaren baten ondorioz. Orain, inoiz bainan gehiago, herri palestinarraren aldeko elkartasun jarrera, argia eta eraginkorra hartzea ezinbestekoa da. Eta euskal erakunde eta eragilei, hala nola CAF enpresari, Israelen kolonizazioaren konplize izateari uzteko exigitu behar diogu. Palestina ez baitago bakarrik eta sionismoaren konplize ez den Euskal Herria nahi dugu. Hau da historiaren alde zuzena.